Bizitza da ederrena. Bizitza bizitzeko eztea da gure ardura. Ondo etorri Gurutziaga ikastolara. Umeak jaiotzen den une beretik harremana behar du aurrera egiteko. Harremana inguruan dituen pertsonekin, zein testuinguru fisiko eta naturalarekin. Harremana zaindua izateko, seguru eta maitatua sentitzeko, besteengandik ikasi eta besteekin gozatzeko. Gurutziaga ikastolan, guzti hori eskaintzen diogu aurrari. Ziurtasun afektiboa, esplorazio askea, jolasa, elkarrekintza eta elkarbizitza baldintza egokiak. Bizitza delako ederrena, bizitzeko ezi.